Txorin eta Rock, ongi etorri beste behin ona gure sukaldaritza programara, bakizue astia gozo astia gustatzen gakula, eta gaurkoan Greziara itzuliko naz. Greziako postre bat ekarri notzuen laranja pastela. Eta gaina filorea bebai. Filorea eta laranja bebai, eta esne gaina. Baina arek zaukan jogurra, bebai. Eta gaurkoan jogurrik ez dugu erabiliko. Eta horrek arrakasta asko izan zauen ez esan dauen. Betxua, beste postre bat ekarriko holan oso goxua dela angua. Eta bere izena da bugatxa. Bugatxa? Bai, bugatxa da, eta, esan gauen bere egunean Turkiako eta Greziako postriak oso antzerakoak direla, azkenean, estixa dau tartian, edo lako, agave siropa bat, pistatxuak, azukre de xente, eta, nik uste dut, hau gustauko jatzuela. Ez dakit laranja tartan baino gehiago, baina, gustauko dala. Laranja tarta oso gozua gontzan. Ura benperatzea kostako zai, baina, ez dago itxura txarra, Eta zuk zekarri duzu? Nik niri egiteko hau behar da. Ui. Bai. Hori Alberto erabiltzen zan lehen, guk postre batean erabiliko du. Kremadeta ingo du, eta azkenean da, horre balear hartetako ostore bat, gozogile kremarekin betetzen dana oso erreza, eta nahi ez, hau da ramala, benetan, ez da broma, beharko duzue ura, eta guk erabiltzen, gure zuzendari oiak erabiltzen zuen frutari ikutu freskoa, eta barazki moteko lan, horako pinportakin uste zuen, postre batean, erabiliko. Eta ontxe, jubilauta dagoela, erabiliko dago ondartzara joeteko, eta dutxara ez joeteko da... Zuk imaginatzen zu, Albert? Ez dut imaginatzen. Errezeta, ez da ustetan imaginau bihar, hori badakigu eta holaxe doia. Lehenengo pastel krema ingo dugu. Horretako esnia, esnegaina eta vainilla laranjaren azalakin berotuko. Beste ontzi baten, azukria, hartu irina eta gorringoak nahasi. Esnia infusionauta iragazi, nahasketa guztixa batu eta zu motelean kozinauko loditu arte. Gorde ingo ostu arte eta bitartian gurina urtu. Gero gurine zigurtzitako molde baten 6 filo ore jarriko ditugu bata bestian gainean, pastel krema erdixan bota eta beste 3 horri gurine zigurtzita gainean jarriko ditugu tarta bat osatu arte. 30 minutuz 180 gradutara kozinau eta azkenik izango da zerbitzatzea, azukre hautsakin, estixakin eta pistatxuekin. Beraz, gozogile krema bat, edo pastel krema bat, egoten bada tartian, postre ona. Hori, hola da. Ni bildurtu egin naiz. Zebakizu bugatxan badago beste berzio bat, eta ni pentsatu da, agian alesengan pentsatzen, ingo zenuela hori, dana espinaka barruan dara maskina. Aukera dago. Bai, dago, espinakakin, dago, gaztarekin, ero aragi xeatuarekin. Gaziak ere badaude. Baina, oin Grezian gehien eramaten dana, gozogile kremarekin, gaur ingo dugun bezalakoa. Bestela ez da postre bat, ez? Osa, aragi xeatuakin da espinakakin dana, ez da postrea. Ez genuke sartuko postrean artean. Egin gendun hemen txorienen egin gendun espinaka tarta. Espinaka krema Bilboko tipikoa. Bai, tipikoa zala, eta zan azkenean gozogile krema bat, zein espinaka botatzen zitzaizkion, eta gozoa zan. Gozoa zan. Orduan, hementxe gozogile krema engo gau, orduan, esnea, eta esnegaina kasu honetan, orduan, honek, barrura, eta hemen ontxe jarriko itxugunak izango dira infusionatzeko. Vainilla adarra jartzen badugu, infusionatzea izango zen, hau, desegin eingo da, eta laranja baten azala. Orduan, hau berotzen jarriko, eta gero iragazi ingo. Eta zuk esan duzuna zigor, honek Greziakoak badauzela espinakakin, da eragixeatuekin, horrek egixe da, Grezia basoiezela gozote egixetara, hemen, pastelerixa batera soiezen moduan, gurinezko opila edo palmera bat erostera, eta gauza gazi asko ez ditzuzu aurkitzen, igual batean batek badauzka empanadak, baina ez di gauza gaziak aurkitzen, eta Grezian bada tipikoa, bugatza gozogile kremakin, baina dauzki gazi pila bat, pastel gaziak. Espinakak aipatu ditu filorea, espanoko pita zukintzen nuen hemen, feta gaztarekin baita ere, orduan hori badaukagu, olako filorea pila bat erabiltzen da inguru horietan, hor Turkian, Grezian eta azkenien hango gozogintza, ezin dugu imaginatu, honako ore fin hau gabe, ez? Azken, 11. mendean bazeuden idatziak, non filorea aipatzen zen, eta filok hori esan nahi du, horria ostoa nahi du esan, ez? Horre Turkiarrez. Ez, Greziarrez, parkatu. Orduan, hor, bitxia da,
nik gaina, nik uste nuen lehena, 1970 urtera arte, oraindik, horako arrabola luze fin bat zeukaten, eta luzatuta egiten zen, eta, bueno, ez dakit, hain fin lortuko zuten gaur egun iten den modua, baina gaur egun gero, bueno, industrializazioarekin eta makinak sartu ziren, eta, bueno, ikuste ez dait inoiz erabili duzuen, baina horako geruza fin-finak, gaina osagaiak filorea egiteko dira ura, irina, olioa eta gero normalean, horako azido bat behar du, eta hor bi aukera du, horako Greziako aniz berezi bat, ero oskina, eta, bueno, emaitza beti, normalean bakizu koipe batekin igurtzi, eta kurruskari geratzen den zerbait izan behar, ez? Eta, bueno, hemen, hainbat eta hainbat postre, begasi, gozo gauzakin ditugu, modu ezberdinetan iruki horiek tipikoak direnak horlan usatuta, pastelean, azkena, laranja aipatzen duen laranja pastel hori, hau da, errezena, nola esan? Nasi eta alabera sartu. Nola ditzen zen, gaina itzulita zen, deitzen zioten postre hori, emakume alperraren errezeta o pastela, ze inbarzana zen, hartu, eta filo horea dana holan txikitu, beste osagaiekin hasi. Zan, nagixendako oso aproposa. Baina ze ona, emaitza benetan oso ona. Bueno, hau gaur egun bugatza, Bulgarian eta Sirian ere jaten dute, postre hau. Oso tipikoa da. Eta ustera datorrela, Imperio Otomoneotik, hor bat zeukaten bat, antzekoa, pogatxa. Deitzen zen. Pogatxarrez, hori txirindularia bat, oso ona, artista bat, hau zen pogatxa eta ura gaztarekin betetzen zen. Bale, zigor, momentutxu bat errezeta kontatzeko, hemen txauskat, 5 arrautza gorringo bat apurtzen jaku, baina, bueno, hor dau, eta orduan, hemen gehituko zau azukrea, eta gehituko zau bai, hartu almidoia, honek emangotza, gorputza gure gosogile kremari, eta gero, loditzen joango da, eta ez dau bier, irekin itxia, eta ezer. Orduan, honek osogile krema honek hauko laranja zaporia, ze hori da bugatxak daukan berezitasuna, ez da gosogile krema normal bat, baizik eta daukala, hori ez, laranjen ikutua. Baina, bugatxasuek nahi dozuen bezala dozue jarri, limotxo apurtxo batekin, kanelakin, edo bueno, nahi dozuen osagaiekin. Zaporea, badakizu, azkenean hor infusio bat inbar du, eta belar batzuk ero hortik izaten baiuzue, menda zaporea nahi dugu. Menda osto batzuk ekarri, eta menda botatzen diogu hor, eta zaporea horri emango genioke. Eta hartu almidoia ez daukazuela, irinarekin, gosogile krema, beti egin izan da irinarekin, gero izan hartu almidoia hasi ginen sartzen zukaldariak, eta hor daude errezeta pilo baten bakarrik hartu almidoia, beste atzuk hartu almidoia eta irina, eta beste pilo bat irinarekin. Garai batean guk beti irinarekin egiten zara. Zerbait behar da, loditzeko. Horrek ematen dio, gorputza emango dio. Eta ontsa ingo duguna da, hau, iragazi, ze laranja ez jaku interesatzen, bakarrik apurtxea zapori emoteko, orduan. Hau, barrura doia, laranja osuak enduko zau, eta segitxuan bueltauko, hau nahasi, ona bueltau, eta loditxu arte. Gure gosogile krema. Oso ondo, nik biteli, menda sartu dizut, ze mendan inguruan egin nuen hitz egin. Egia da, postre honire menda botatzen diote gainetik, eta mendaren olioa da, olio esentzialetatik gehien erabiltzen den olioetako bat. Gaina, antzinako medikuntzan, txinatarrean, japoniarran, mundu guztian erabili izan da. Eta, lasaigarri moduan ona da, nok ez ditxo zauzen menda karameluak. Estarri xandako. Estarri xandako eta ondo da. Oina ikusi dute, digestioan laguntzen dagoela, eta arnazazarzoak eta tratatzeko ere hori oso ohikoa dela, baina oina indute froga bat, eta jendeari bihotzetik operatu dituztenak, gero eman diote, arnazartzeko garaian, olako lurrungarri batekin, menda olioaren zentzia, ez? Eta ikusi dute, indute froga 75 pertsonakin, batzuei hori jarri dute, menda, eta besteei bakarrik ur destilatua, olako placeboa esaten dana. Ikusi dute, hobeto errekuperatu direla, hobeto lo egin dutela eta menda erabili duten hauekin. Eta gainera, antza, pentsatzeko ero bururako ere oso indezgarria den zerbait dela. Orduan, hor ikertzen ari dira oraindik, baina,
ez dakit, operazio bat eta gero, errekuperatzeko laguntzen badu zerbait naturala hartzea, gero hori, aukeran nik nahi dut, ez da, minan kontra beste medikazio bat hartzen egotea baino, ez? Bakitzu ontxe zigor, aurdun nahuela, menda infusioak ez diela gomendatzen. Ze ba? Menda infusioak badaukielako olako bat hartziarren ez dala ez pasatu bihar, baina mendak daukala bat hartzen bozu ez da ez pasauko, baina umia galtzeko aukera holan kontsumitzen badozu askotan, gertatu daitekeela. Eta orduan hori, mendakin hori pasatzen da. Beraz, belarrak baditzu bere propietateak. Ez da kontakri bat. Segia da, alderdi fizikotik aratago, laguntzen bai, gaina memorian dako, esaten dute oso interesgarria dela, esan dako, infragaketa egiten ari direla eta hori, baina ikerketa bat badago bideratuta hortik, mendarekin, erabilpen ezberdinak emateko, ez bakarrik, zuk esan duzuna, infusioan hartzen dugula, eta badakigu, digestiorako eta lagungarria dan zerbaitan, beste erabilera batzuk eman nahi dizkiote, eta, tartean egon alda, armairuan zintzilik ustea, useko oso eukiteko gure erropan. Hori da. Ideia oso ona dela. Hori da, hementxe ikusten dozue, testuraldetik eta loditu indala, gainera usaia, paregabia, eta hau, jarriko dugu hemen film paperakin estalita, eta hau, hotza bia dugu, bale? Hotza edo, epela, gure pasteltxuan betegarri bezala, joeteko. Plastikoa, jarri behar digu ez gainean, ez taltzen baizik, eta ekutu behar du, zapaldu behar du, gozogile krema, ez eiteago bestela geruza fin bat itxezaia. Lehen guk, goratzen naiz, hosteleritzan iteken duen hartzen genion gurin olako laukitxo bat, eta gainetik igurtzi iten genion, gurin hori urtzen jutezan, eta itxezion olako koipe pelikula fin bat egiten zion, eta horrek maitza berdina egiten du, ez? Hartu, eta ez uste, gurinik ez digula eman nahi, hartu plastikoarekin, baina ikutzen egon behar da. Eta hau, hone balio digu, gozogile kremantzako, hone balio bexamelandako, horako krema guztiek, bestela bakizu, gaineko geruzatxo bat egiten zaiola, badaki zertako ez duen balio. Zertako? Natilletan ezein, arrantzez nian, gopor batian sartu behar baituzu eta holan bai, baina ja katiluetan jartzen baituzu horrez. Zen niri egia esan, hor gaineko hori geruzatxo holan gogorra eta gaina, eta nina ez gaieta guztian horrez aleetakoa. Badaude batzuk, gaieta ez, bai ez, arrantzez nian. Gaieta beti bai. Bai, baina batzuk esaten dute gaieta hasieran ez. Batzuk gaieta kurruskari edo biguna, ez? Hori da, hau da. Zuk arrotzez nina egin da joan, nik hori goretxian beti ikusi dut. Hartu eta gaieta Maria gainera, edo zein gaieta laukiak ez. Jarri, eta hori, umela, zurratu itxezun, baina gero inguruan geruzatxo bat itxezan, holan loditxoa, eta hau daude beste batzuk esaten dutela ez. Hau da, katilu batera bota arrautzesnea bezperan indakoa, eta hotza dagoela, gaieta bat jarri momentuan jatekoa, da kruz. Edo zigor aukeran, biak batera, jartu duzu gaieta bat lehen hau biguntxo egoteko, eta gero, kurruskari bat, eta tak daulan dagotu gaieta biguna. Nire lehen guzuan teknika bau zein dan? Bigarren gaieta erabiltzen du, ez biguna, koiara bezala. Itu zure lehen guzuan teknika gustatzen jartu. Bai, eta holan janal ditu beste 6. Gutxienez. Vale, ointxe inbidogu, bauka gure gozogile krema martxan, bidogu apurtxo bat epeltzia, eta bitartian gurinakin biau justiz kontrakoa, biau urtzia. Orduan, gurina urtu ingo, zetarako, honek filo orean geruzak bata bestian gainean itxasteko. Zolan, jartzen baitugu, ikuste duzu oso finak diela, baina bata bestiakin ez diela itxasten. Eta erretzen baitugu edo pastel baten oinarregi bezala jartzen baitugu, bebait desegin ingo da. Orduan guk, olixuakin gazixa izaten bazan, baina gurinakin jarriko ditugu bata bestian gainean, da ikusiko zue, zelako ondo geratzen dan. Horretarako biodugu, gurina urtuta. Koipe bat behar du. Bueno, Biteli, zu WhatsAppak entzuteko orduan, zezara, abiadura tope zenbatean, bata, bi, hiru... Zenbatera ino dago, gehiena? Bi. Bi da gehien? Bider bi. Hori, ni pertsonan arabera. Ze niramak adibidez motel hitz egiten dago, orduan, 1,5 jartzeotzat. Baina nire lagun sarek hitz egiten dago, hain askar, bixan jartzen botzazu, ez dutzazu bape ulertzen. Orduan, pertsonan arabera. Baina egia da, dala oitxura bat, nahi dugulako dana, prixakin, da... Bai, ez gaina izena, speed watching ere ez diete jarri, olako izen batero badauka. Esan gotzu zigor gauza gehiago. Izaten bazara,
gure Ana laguna bezala bihartzotzala 22 minutuko audio eta podcast bat, ez? Nire bai, biderbi jarriko notza, baitzat amaika iteko. Baina, beste batzuk podcastak entzuten dituzte kirola iten dutena. Entzun zure lagunari, kirola iten duzu milartean. Edo deitzeko, beste aukera bada. Baina, nik daukan lagun bat, biderbi jarri behar diot, mesuan normal entzuteko. Oso motera iken daulako dela. Maite du pila. Zigor, gauza bat. Egonaz pentsetan... Azten da bere denbora. Eta... Josekor, baina hori osasuna da. Lehen berbain duguna. Holan jendiak patxada sartzen dauna bizitzak, nire enbidi xamatu ezta. Igual niri estoste enbidirik emoten. Egia, telebistarako ez daukala erritmo asko, baina, bueno... Ostra! Zuk biderbi jartzotazu. Bider bat koma bost. Eta gero beste atzui esan dagoak. Egia da, gaur egun joera hori dagoela, eta egia da, ez dakit irratian ero, YouTubeen aukera do bideoak askarra ikusteko. Ostra, hori, tela, nik zerbait egia da, nik podcastak ez, zen normal gustatzen zaizkiten zutea. Zer gainera, bere abiadura erabilita hitz egiten duenak gauza asko esaten ditu. Ja, askar entzun da, lehenengo eta behin oso adi egon bar zara. Zerbait askar entzuten baduzu, podcast bat, edozein, bideo erorako zerbait, adi egon bar duzu, ze bestela galtzea zerbait errezagoa da, noski? Orduan, horre ere esaten dute, epe luzerako, motzeko oroimenantzako, ez dala ona, ze egon behar zara, superral loro gauza askokin geratzeko. Jende asko bai podcastak eta holan entzute ditxu asko, fondo bezala, nera mama joanik irratixa entzuten dauen bezala, sukaldean kosinatzen dauela, edo etxi garbitzen, edo ez dakiz egiten, eta hori fondo bezala. Jende askok ez dau arreta prestatzen. Eta pelikulak, Netflixen eta pelikulak badauz abiadura askarragoan emoteko. YouTubeen eta badau abiadura askarragoan emateko. Zer ikusi nahi dozu askarrago, ez dakit, bizitza, motza da, konparatuta zuaiz baten bizitzarekin motza da. Baina ez da, mesedez gozatu pixkat, ez hain askar... Horrek adikzio puntu bat jente horrek behar du hori... Bai, eta nik uste dut, daukagula, gaur egun, arreta prestatzeko ez dakit gabezi hori, eta gustatzen gakula dana, hori ez askar, txik, eta horrek moldatzen dotzula eskenean zure burua, eta zu oitzen basa da dana, oso askar ikusten, gero zure lagunak elkartzen zara, eta zelako motelitzen dauen berba honek. Ez? Claro, es que oitzuta basauz kontrakora. Zuke entzuten badituzu, zure lagunen audioak normal, nire lagun azagekin zaudela emango dizu. Claro, zer ari da kontatzen hau. Eta benetan maite dupia, baina... Lasako itxaua. Ez, ez. Baina benetan, eta gehienok esaten duena, bedai betxantzetan esaten dugu, eta bero... Ez, gauzak ondo azaldu behar di, eta, bere denbora hartzen du. Hau bada, gertatzen den zerbait da, eta gaur egun, joera hau badagoela, eta horregatik, sare sozialetan dauden honako aplikazio guztiak, hau eskintzen badute, zerbait egati da. Ez, erabilpena da, erabiltzen duelako jenteak, ero eskaera badagoelako, eta, nik egia esan, zuk esan da, nik batzuei jarri izan dut bat, eta ere geratzen gauza askokin. Azkarregi, hori bai, 5 minutuko bat. Mesedez, 5 minutuko audioak ez bidali. Minutu terdi, 2 minutu, asko jota, 2 nutziko du. Nik uste dut muga jarriko dugula 3, bale? 3ko bat, ostra, 3 zenbat gauza kontau aldien 3 minututan. Zure lagunazak, 2. Bai, kontabaldotzu txiste bat, hau zelan da, badoaz 2 kaletik, eta erdikoa jausten da. Zerreztara bueltatuz, ebentxe ikusi osue geruzak nabiela jarten, orduan da filorea, eta hau da ideia, guri inurtuan, apurtxo bat, broxakin pasatzia, horan, aldiek bai, gora egin, esa astu honena, eta azkenengo bat jarriko dugu. Guztira 6 die, naiz eta ikusi, oinarrixa nahiko transparente dagoela, baina eske honek die hain finak, ez da eta ziozu abiadura gehiago montelebistari. 6 dira eta 6 jarri bar dira, Eta 6 arte honor lasai. Claro, egia da txorienek, baukala
moteltasun puntu hori. Zuk gaur egun ikusten duzu sare sozialetan errezeta bat, eta 30 segundotan ikusten duzu, eta da shake jarri biharrean, da dana superazkar. Orduan, txoriena ikusten duzuenak, pazientzi hori, ez? Errezetak ikusteko... Eta motibatu egiten dira. Badakiz oso garrantzitsu dela, norbera bere buruari itzeitea, hau da, altu itzeitea oso garrantzitsu da, eta hor, venga, oin, saudela geruzak ematen, oso ondo, Patri, ondo egiten ari zen, zuzuri esan behar zela. Niri, bai. Bai, norbera, nik badaukat. Topera. Joera hori badaukat. Zu motibatzeko? Oitxura, bai. Venga, zigor. Eta gaina, zigor, nire izena, ze badaude beste batzuk esaten da bena. Bai, venga, alduzu, aldozu hori tipikoa da, motibatzeko, venga, aldozula, venga, ba. Eta hori, zan da, oin, ikusten baituzue, olimpiar jokuetan da, atletismoan da horregoten direnak, triple jauzi egiteko handa, euren burua izan, yeah, now, bueno, nik inglesa ez dakit, ez dut, baina gutxa, entzuten zaie, I can. Aldut, venga, eta beraien, eta oso garrantzitsua da, osea, motibatzean norbera esaten, eta txarrerako, bronka botatia, nire buruari askotan botatea, osea, bronkia. Bai, eskenean bakoitza, oitxu bida. Txartataten denen zerbait, Nik uste bakoitza oitxu bidala, ondo hitz egiten, edo, behitxo nire eman sustien aholku bat asko gustatzen gatela, eta da, zuri berbain, zure lagun honenai, eingo basaben berba bezala, ez? Zure lagunai ez dut, esaten, zelan urten bizara holan aurpegi horrekin zelako zatal zauzen gaur. Baina, zuri batzutan ez dut zuolako gauzak, ez? Orduan, zure lagun batei izango zatazun, ez, zuri be, ez esan horako gauzak. Ez tozu egiten, mutilak hori beti egiten du. Noa letxe zoi ez olako itxuriak, gizona. Ze pintxa, baina emoteok, edo zer remoteok golan da. Bueno, atze honitzuan nire Andreas eta golan esaten duz. Bueno, nire aholkoa da, nire lagunekin eitxeko, hau da, gu ez gara olakoak. Ez igorren bezalako baldi basario, igual aholku horrek ez dutzu asko badixo. Hau, krema ostu da, bale, zigor orduan, goiez, hemen jarten, eta gero ingo duguna da... Gorde eta zeneuka. Hau niretzako lebili aldu, gero. Hori gero, etxera... Gozabile krema, behar dozu justo. Laraina zaporia dauka, Ni vainilla nahi du. Vainilla, uneko ero. Baina laranjakin. Orduan, hau ingo duguna bete, eta gero geruzak, ingo dugu berdina, geruzak, gurina purtsu bat, eta izten joango gara holandana bildu arte. Hau da, gozogile krema, baldeka da dauka barruan. Bauka, bauka. Baten bator bestaldetik da bilen ora. Ondo. Igual dana holan ez dut erabiliko, hau zuk erabili behar badozu. Ez da ingo dute, ez dauka beste, nik hor ez daukat ezer egiteko, Patri. Ez. Ekarri gozogile krema bat egiteko. Ales endako nahi dut apurtxo bat utzelan, koiaraka da apurtxo bat. Hau igual etxera eramango zen arrantzako. Josus. Pentsu baten daukazu gizona, Pentsa. Vale, orduan oin. Barrurantza, bai? Barrurantza eta lehenen jogun berdina. Orduan, filo apurtxo bat. Gurina, eta holan, isten joango gara, opari bat izango zen bezala. Gero jarriko ditugu... Postre harina hau dala ezin dugu esan, ez biteli? Postre harina ze da? Kalabaza zein dako bizkotxo integral bat? Jambiozula satitxo bat, hobe, pekatzia. Frutanak, olako banana split, olako bat. Frutanak, laranja zati bat bazaukan, azalana. Ez da, kixatuko. Egureko razioa. Egin dugu banana split txorienen. Zeu baietz, Banana split. Azkenia dauka, banana dauka. Eta gero dauka isoskia, gero dauka esnegaina pila bat, dauka karamelua. Baina, bueno, fruta da. Fruta, osasuntxua da, ez? Hor, sartu aldugu eguneko fruta razioetako bat. Bigarrena, olako zahartarta batean. Hirugarrena, meloi sopa. Eta, meloi sopa egin duen, baina, berriro, menda botatzen zaio. Zin dizutin. Bueno, zukein. Zukein nahi duzun dana. Ez dakit. Honi gero, pistatxoak eta biteli, oin gainean, ero gero bukaeran jainda dagoenean. Gero bukaeran. Jala, betik ataratzen danean, eta purtsu bat hotza dagoenean. Bai. Hau, epel jateko aukeria badau. Baina azkenean, gozogile krema daukanez, eta nahixa dugu, hotza egotea kurruskaria, baina apurtxo bat epel. Orduan jarriko zau, dana gainetik. Bitxartean... Hau da, bomba. Bada, bai. Bueno... Hau egerzian ikasi zen duen, ero... Hau ez dagoen ikasi, dastatu bai, baina gero ikasi liburutan, da ikusten resetiak, eta holan. Ez da sekula egin,
Hau da, lehenengo aldixa itxen dutena. Orduan, bueno, a ber, misterio hondirik ez daukat, nik uste dut ondo atarako gara. Baina ni jakin mina adierazten ari naiz, ze hori da superdotatuen doietako bat, jakin mina adierazten dute, gauza berriak ikasi naia, eta... Bai, ez? Autoestima antzako, nire autoestima igo, eta norberak ez bada igotzen bitu, hori beti esaten du, ondokoa laguna Patrik esan duena, ez? Itzegi oso ondokoari, zuri, zure lagun honenekin itzegingo bazenu moduan. Norbera motibatzia eta norbera maitatzia oso garrantzitsua da. Ondokoa zaindu inbarritugu, bai ero, bai. Baina batzuk, horren daude sartuta beste laguntzeko ero norberan ez dutela begiratu egiten norbera. Eta norberei begiratzea garrantzitsua da bizitza hontan. Ze lehen esan duguna, bai, bizitza askardoa, podcastak eta topere irakurtze, baina guretzako denbora espadugu hartzen, jungo zaigu eta hori, besteak superposik, baina gu agian, pixu karga gehiagin biziko. Orduan, norbera ondokoa maitatu, baina norbera ere maitatzea garrantzitsua. Azkenean, zu ondoz pasauz, ez tozu aldameneko ondo zainduko. Kontagiozua da? Hori da. Norbera motibauta badau eta aldameneko motibauta dukingo dituzu, eta noizian postren bat egin oso, areta gehiago. Hori da. Beraz, gu postiagoa bai espukatzera, 30 minutu, 180 gradura, bueltan gatoz, eta apaintzera. Tatxan! Hola, geratzen da? Ze itxura. Eta, ikusi duk, kaloriak kontatzen ibileara eta gutxi zeuskala, eta bate hon bat gehiago, azukre, hautz moduan, esti moduan, eta... Jagatzen garela, bitxu zelan daukan, gozogie krema holan barrutik, eta kurruskari geratzen da, pantxin eta greziarra. Bai. Izango, ez? Bai, eta almendra beharrean pistatxo botako dizkio. Hori da. Eta gero, estia esuen eramango pantxinetak, azukre hautzat bai, baina bestela, badauka, holako... Antzekotasuna badauka. Hoi norbaite jarri du telebista, ez da pantxineta, Ez. Bugatxa. Bugatxa, Buatxa. Bal. Bueno, pistatxa batzuk. Ikutu kurruskari gehiago emoteko. Egia da, ingurua hietan pistatxoak ezin direla falta, Jo. Leku danetan dauz. Eta gainera ontxe bugatxak lehen aipatu dituzuk kasixak eta gozoakoa dauzela. Eta hau izango zen klasikoa, baina egia da ontxe gozogile kremai botatu etzela, pistatxo krema, txokolateanak, badauzela zapore pila bat, baina klasikoa. Eta holan, greziarra dana da, hau, bugatxa tradizionala. Bueno, bakoiara tradizional batzuk, bugatxa tradizionala jateko. Hala ba. Bitxani, filo hori salean naiz. Izkinan gehiago zegoen ez. Bagoxua. Buatxa, bal. Bugatxa. Una, Oso goxua. Eta honxet, gozogile krema indau, eta zuriabe horti du ez, krema... Kremadet. Kremadetak. Zer rote dien? Gurekin jarraitu, tekusi. Eta gaurkoan, gozogile krematik tiraka, kremadetak egingo ditu. Eta hau da, Cristian Escriba gozogile handiak horre berake baduka holako sare sozialetan eta bideo bat oso polita, non bere gozotegian ezin dira sekula faltatu kremadetak, eta esaten da, gaina da zerbait oso simple egiteko, eta gozo geratzen direlena. Orduan boixek, kremadetak egingo ditu, eta horrela egingo ditu. Esne gaina eta esnea berotzen jarriko ditugu eta gopor batean arrautza gorringoak, arrautzak, harto almidoia eta azukrea bainilarekin nahaziko ditu. Esnea bero dagoenean, gehitu goporrera ondo nahasi eta berriro zutara. 5 minutu irakitan izan, gero gurina botako diogu eta ostutzera. Ostore aro batekin moztuko dugu, gozogile krema barruan jarriko diogu, gero empanadilla bat izango asa moduan itxi, ura gainetik bota eta azukretik pasa onderen 220 gradutara 10-15 minutuz erre. Orduan, lehen norbaite gozogile krema
ez badu ikusi nola iten zan, ero nola iten genduen, bueno, berriro ingo dugu, eta hain alduzue bakarrik esnearena, esnea erdia eta gero beste erdi esne gaina. Hor, neurriak pila badaude, egia da, esne gainarekin iten baduzue, bueno, beste gorputz bat emango diola. Krematxua. Eta gorputz gehiago, eta, bueno. Eta kremadetak dien honetan. Hori da, ze garrantzitsua den, krematxu egotea. Nik, ekarri dut, bueno, kolonia onenak eta pozoi onena bezala, olako frasko txikian, hau da, vainilla dutza. Vainilla. Orduan, bueno, Patrik bota aldi dugu hemen, ero nik ingo duana hemen, nasi ingo dut, azukerarekin eta harto almidoiarekin. Vainilla bertan bota, eta esan dakoa, kanela saleak bazalete, bota jozue kanela. Limoia nahi dozue, limoia. Lareinakin nahi dozue, lareinakin. Lehen Patrik egin duen gozogile krema ere, balio digu. Orduan, vainilla, pixka botako diot, honek, zapore asko ematen diolako. Eta, oin nazingo dut, eta hemen botako izio, 2 arrautza eta 3 arrautza gorringo. Eta hori zigor, izeten da, normalian, honek lekak, edo vainilla lekak, barruan dauzkan pinportak, ez? Bai, baina euneko uste dut ez da barrukoa. Zerbait gehiago pixkat badauka luzatzeko, nik uste dut. Azukre tantaren bat badauka, baina, bueno, balio zuena baliota, vainilla asko dauka. Osondo. Bueno, Greziatik, goiaz, Mediterraneoko beste uarte batera. Dala Mallorca. Ze kremadetak badie Mallorcako gozo tradizionalak, ez dauki bakarrik entxaimadak, honek bai baitxuste, eta gozaltzeko, bai merixendarako, bai postre bezala balixo dauen, olako empanadia txikitxo batzu dira, nun gozotegietan, ez, beti egoten da. Normalian, pausorik garrantzitsuena da, ostoria itxia, horretarako 20 ordu lehenago azten die dana biltzen, normala dan bezala, erositxako ostoria bebai erabili geike, zigorrek ingo dauen bezala, baina, bueno, ostoria erabakitzen badugu etxian itxia, horrek bauka lana. Animo. Hori da. Eta hurrengo pausua izango zen, betetzia. Gaur gozogile kremakin gabiz dana beteten, baina bertan pastel krema, txokolatia, aingeru adatsa, sagarra, eta hainbat betegarrikin existitzen da. Baina, ia da kontsumituena edo gehien gustatzen dana? Klasikoa, betikoa, gozogile kremarekin egiten dana da, eta gero, betiko moduan. Garaietara moldatzen juten dira, eta azten dira, konpota pixka sobratu zela bezala, konpotarekin beteko dugu, ero txokolatea zin da sekula falta, eta holako marmelada ezberdinak, eta... Hori da. Eta, zuk esan dozu, eskriban errezeta dala, Eskriban, hau da, eskribak egiten du, baina berak erakutsi zion bere maizu izan zen, hau Mallorcako pomar handia. Frances pomar. Eta, hori izan mirauen, ez? Bere maizu izan zen. Berak esaten du, gainera, errezeta hau ez da nire, berak erakutsi zidan, eta orduntik beti izaten dut nire gozotegia. Hori da, belaunaldi juendako errezeta bat da, eta bere maixua izan dakoak, bauka pasteleri tipiko bat Mallorcan, deitzen dela pastizeriz pomar, bere abizenan izenak. Negozioak dauzka 120 urte, jada, 1902an hasi ziren lanian, eta gaur egun ja, 5. belaunaldia da. Bada zerbait, zerbait, 5 belaunaldi, hor, pastelak eitzen, kremak eitzen, eta olakoak, eta Mallorcai zapore gozoa emoten. Baina hone frantzeskek esaten zuen, ez da nahin berda, hori, beti berritzen erojun barra, ero garaietara moldatzen, baina tradizioa astu gabe, eta tradizioa beti kontutan izan da, era gaina, ikusten gara, orokorrean ez bakarrik oso gintzan, denean, bueltatzen ari gara tradizionaletara, betiko errezetetara, eta jendea jatetxetara juten da orain gaur egun, arrain sopa jatera, babarrun batzu jatera, ero sapo bat ondo erreta jatera, ez? Lehen etxean ikusten genituen gauzak, gaur egun jendea jatetxeara juten da. Hori da, gehiago gero ez eta gehiago galtzen diela, edo etxean ez tala inbeste denbora emoten hori kosinatzen, eta gaur egun demanda dauela horrena. Guk txorienen badakitzu, azkenetan ekartza ditugula horrako errezetak, baina, gaur astelena da, eta astelenetan edo, asteko edozein egunetan guri bai gustatzen gaku, hortan balixua jartzea da, betiko errezetetan oinarritzea gure kosina. Mallorcan badauz kremadetak eta entzaimadak, ez? Da entzaimadak dauki holan maskorran itxura. Holan birilkia, Eta ontxe, asmakuntza batein da, nun maskor batetik arna sartzia,
Hau da, hori erabiltzea teknika bezala, apnea edo loaldiko apnea ekiditeko. Terapia alternatibo bezala. Bai? Bakitzue apnea zedan, normalian dela etenaldi bat loan gertatzen dela, eta gainera arriskutsua izan leikela, ez da bapeona, eta horren aurrian badauz makinak, operazioak, eta badauz olako alternatiba mediku pila bat. Ontsa konturatu die, arnaseko problema bat danez edo, arnasteko teknikak erabiltzea loin baino lehen hau, eta horretako bada maskorrak. Maskorrak beti erabili izan die erritualetan eta olako gauzetan, baina inoiz medikuntzan, eta gaur egun probak da bizeitzen, eta egia da, nahiko positiboa diela horrekin. Egia da, zuk apnea ez dakite norbait ezagutza duzun arazo honekin? Ni dauka semea, iten dituela arnasketa ariketak, baina hori da, birikiak dauzka indartzeko eta dauka arazo txiki bat, baina, iten ditugolako arnasketak, baina, fenomeno. Eta gaina zure semia gaztia da, baina normalean apnea daukan jendia bai, gomendatzen gako, egunerokotasunean aldaketa txikitsuak itxia, alkola murriztia, pixuz geiztia, olako badauz gomendiolan zehatz batzuk, eta horrek espadau funtzionatzen, arnasketa ariketak bebain leike, olako maskor batzuk erabilita. Beraz, maskorrak itxaso entzuteaz, karakolandiak horrek itxaso entzuteko olakoekin? Horrekin. Ez dakizein izango dan teknika bereziki, baina horrek erabiltzen dira. Putzeka, bestaldean entzungo zu, eta ogia erakarri, ero... Hori da. Pelikuletan balio du, Guk Euskal Herrian adarra erabiltzen du, baina pelikuletan itxasoko herrialdeak eta egiten dute olako maskor batekin. Badauz, hasi ziren, bakitzu Australiako aborigenek, aukila digeridu, olako tresna bat. Nola? Digeridu. Ez da zuzako nintzen? Ez, eta? Olako tresnakin, eta horrekin hasi ziren, ondela aspaldi probakitzen, eta emaitzak positiboa dela, antza. Betxo. Beraz. Eta nola esan? Digeridu. Izan polita. Zenbat izan ezagutza dituen txorean, digeridu, bugatza, eta gaurkoan kremadetak. Zelan zoiaz, kremadetak. Nik oso gile krema indut. Betxo, batzuk iragaten dute lehengo, Patrick induen moduan, laraina eta hori iragazi eta esnetara bota. Aukera, gero iragazi behar baduzue, nik gustatzen zait, irakin aldia bebai, eramate hor kanela adarrak apurtzea, limoi pusketak eta hor hartzea, eta gero iragazi denarekin, egin da dagoenean krema. Iragazi, eta hor nik uste dut zapore gehiago hartzen duela. Hemen, Patrick induen moduan, plastikoa jarriko digu, bai ero bai, eta joango naiz, honekin, plak, mosten, eta, gure empanadillak egiten. Ziko dira zukin duzun oso gile krema hotzagoa gongo dela? Eta hau eraman aldiozu denizeri? Berdin zaizu, batero beste? Berdin jat, berotxo dau, Bueno, berdin zait, espadau, hau dau, beroegi. Aukeran beroegi. Ein alko nuke, baina ez dute errenai. Orduan. Zagero nik laran ja jarri dutza, baina, Gutxi erabiliko. Kremadet eta bugatzen arteko nasketa bat engu. Hori da. Hemen izango da. Behar duguna da horrelako mosteko aro bat, ero bestela edalontzi handi batekin, ero katillu batekin ere balio digu. Ingo duguna da, mostuko ditu, hemen dik uste dut 6 batero atarako direla, gutxi gora era, hemen bakizu iskinak eta ondo baliatu, zapaldu eta mostu. Zapaldu eta mostu. Eta hemen, jungo gara, gozogile krema honekin betetzen. Nahi duzuela, balen esan duena, Patrik aipatu dena, fruta, ero txokolatea sartu? Sartu, Hemen, hau daukatena berezia da, gero, ura botako digula, eta hemen ikusten duzuen azukerre guzti hau, da, ogi birrindutik pasatzea moduan, hemen, azukerre honetatik pasako ditu. Orduan, hau, moztu eta betetzen hau. Oso ondo. Eta lehen, maskorrak aipatu ditugula, itxasua eta bakitzu zer etorri jaten burura. Bota. Zinemaldia. Ala! Karo. Izan genituen hemen Donostin izarrak eta... Aspaldi pasauzala, baina, egia da, aurtengo edizioa 73. izan dela. Bai. Eta, Euskal Zineman aukeo kristoneko garrantzitsa, ez? Ez dakizu pelikulak edo ikusi itxusun, aurkeztutakoak? Bat erez.
Ez dut euki denbora ere zinera juteko. Ba, bueno, 38 film guztira estrenatu ziren. Eta nik egia, zinean ikusinan justo estrenaldian Maspalomas, Moriartyrena. Eta bueno, pia guztau jaten. Egizara, gatala ginela, bikote eta biso kunkituta zinematik. Oso politxa. Eta gogoa daukat ikusteko Alauda Ruiz de Azua zuzendari xana. Ze, bueno, ikaragarri guztau jaten bere egunean 5 lobitos pelikula. Eta ikustia daukazu? Ez dago ikusia. Ez? Ba, benetan. Azken aldian eta gaurkoan estrenau da, bueno, gaurkoan, zinemaldizan estrenau zaben los domingos. Eta gainera, bueno, sarixa irabazi zauen, eta favorito hau menzan ja lendik. Eta hori, gogo pila badaukat ikusteko. Nik azken aldian ikusten dituen pelikula bakarrak umenak dira. Bai, eta bikote esaten dio, ezin naiz jun ondoko beste pelikula hon badao, da, gero beldurtzen bada, ze duela hilabete, junginen pelikula, bueno, ni kanpoan geratu nintzen, gauzatzuk imaritxu berago, eta junzan bikoteak ustera txikiakin bat zala... Beldurrezkoa? Ez da beldurrezkoa, 7 urtetik berako entzako zan, baina zan agertzen zan ume batenaz marrazkia egiten zituela, eta marrazki horiek gero liburu hori, gaina nahiko marrazki beldurgarriak, liburu hori laku batera erortzen da, eta marrazki horiek benetako bilakatzen dira. Eta ziren, marrazki makarra gola, kanpoan nagoela, telefonoz deitzen dit, nun zauz, tani, ze bukatu da pelikula, ke lurre kanpora nahi izan dago atara. Eta, atean ginen, normalen beti nin jute naiz, eta bengoan amakin jun, eta beldurtu, eta urten nintzen, da, orduan, normalen nina, gustatzen zaizkin nire, aurren pelikula gustatzen zaizkit, Zigor, ez dau zinemara zertan joan bier, adibidez, Koldo Almandozen zerua hoan, primeran daukatzu, beraz, umiak lotara joan, bikoteakin gratu, piztu, baina horrek gabeko amarrak, bitili gabeko amarrak dira. Gabeko amarretan nor dago ez nahi, badago jenderik gabeko, jendean lotara jongo da gabeko amarretan. Bueno, bariku baten, zapatu baten, bebai? Bai. Ni oso goizkuten lota. Bueno, beira, batzuk erakutzeko ibili beharrean danak gero beteko ditu, asmoa da horran, hartu, urik eta zaila zer eman behar, bildu holan, baina bain bai. Hartzen dugu, eta holan, busti pixka bat, buelta, hobeto hartzeko, eta, tak, eta, hau, jarriko du, holako, labeko erretilu batean, labeko papelarekin, holako, silikonazko estalki batekin, eta hauek horrela jarriko ditugu, eta labera jungo dira, 220 gradutara, zanako 15 bat minutu, jun behitzen 15, 20, zu ikusi, horako kolore karamelizatu bat hartu behar du, eta erotorreko gara, hau edaztatzera. Lagunok, hemen daukazue, emaitza kremadetak, eta batzen bata esango du, 6 esan ditu atatzen diela. Bueno, iskinetan geratu dienakin, hartu, luzatu, eta 7. atala dugu. Betu. Eta... kurruskare geratzen da, karamelatua geratzen da. Eta azkenean, zen ezatea. Lizunkeri bat, astelenak oso lizuna dira txorien. Gaurko eguna bai, izan da pizioa. Eta gaur, bai, gozo gile kremak eta, hemen daukazue gure kremadeta. Itali. Joder. Hau da palmera de moduan. Azpikoa, ostorea. Pekatua. Itzi da benau. Bueno, hau Mallorcako bertsioa, Greziako bertsioa, bisako esua, gozogi eskremaz betiaz. Bai. Oso onak. Eta rasak. Oso rasak. Biezki rasak egiten, ez? Bai, ikusi duzu, gainera. Beraz, nekin geratzen da, bisarko ez da, ezebe geratuko hemen. Hortan magia egiten badakigu. Hortan, bierrez eta berri ekarriko ditugu. Nire kasuan, gainera, hemendik kontraste apurtxo bat bilatuz, nik ekarrikot barazki krema bat, por si acaso, horrek aiteko. Banik apoa ekarriko dut. Hala. Igelan itxura izango dut. Beraz, bihar, etorri gurekin. Agur.